honetik, preso ororen ametsa espetxeko harresiak atzean ustea da. Hala ere, askatasuna berreskuratzean, normaltasunera itzultzea ez da beti bide erreza. Urteak eta urteak kartzelan eman dutenek egoera zail bati ekin behar diote. Non bizi, zertan lan egin lan, lagunak, familia. Eguneroko arazoak guztion burua usteak dira, baina haientzat arazo horiek biderkatzen zaizkie arrotza egiten zaien mundu berri batean. Harrerak oroar neurriko trajeak prestatzen dizkie bai atzerritikan zein espetxitatikan etxera itzultzen diren kidei. Neurriko traje hauek oroar lau lanlerroi erantzuten diete. Batzuk dena beharko dituzte, beste batzuk neurri batean zenbaitzuk, batzuk bizitza osorako laguntza beharko dute eta beste batzuk tarte batean, ezta? Neurriko traje esan bezala. Eta laguntza lerroak alde batetikan laguntza ekonomikoa, bestetikan laguntza administratiboa, paperak egiten, kontuko bankuak, kontu korronteak irikitzen, erroldak, jubilazio eta pensioen kudeaketa, eta bar. Hirugarrenik lanpostuak bilatzen, eta azkenik osasun arloa, ezta? Harrera daukan sareari esker, osasun arreta integrala eskaintzen laguntzen gatzaile. Baina esandakoa, kide bakoitzari neurriko trajea egiten dio harrerak, etxeratze duina osatze aldera. Harrera elkarteko kidea den Ibai Iriarteren hitzak entzun ditugu. Elkarte honek etxera bueltatzen direnen bizi berria josten laguntzen die. Josteko lan hau biderkatu behar izan dute azken urtetan, 100 presok askatasuna berreskuratu dutelako. Eta askori lagundu behar izan diete espetxean 20, 25 edo 30 urte bete eta gero. Harrerak bere lana berrantolatu behar izan du eta berrasmatu behar izan du nagusiki espetxe politikoa aldatu da neurrian eta zentzu horretan lehenago zigor osoak beteta ateatzen ziren presoak egun batetikan bestera eta behin espetxea utzita beraien eskubide guztiekin, esan dezakegu, ez, libre. Eta gaur egun etxeratzea oso desberdina da, ez? Fasekatua da eta mailakatua da, Ez bakarrik 3. graduak ematen direlako, baizik eta lehenago ere zigorraren zatioa beteta hasten direlako 1.2aren bidez nagusiki kalea zapaltzen, ez? Eta kalea zapaltzen dute egunero lan bat egitearen bidez edo ikasketen bidez. Ondorioz, egunerokoan zenbait orduz kalera ateatzen dira eta gero espetxera bueltatzen dira, ez? Hau lehenago etzan ematen eta gaur egun ematen den fenomeno bada. Eta zentzu horretan era bat aldatu du harreraren lana, ez? Horrek ekartzen dulako harrerak lanpostua bilatu behar izatea, aukera hauek izan ditzaten presoak ateratzen edo kalera ateratzen hasi daitezen, ez? Edota ikasketa matrikulak egiten lagundu behar izatea, esan bezala, lehen irtera hauek egiten lagun dezaten, ez? Edo dezaken. Beraz, harreraren lana berrasmatu behar izan du da, berrantolatu behar izan du da, eta lankarga espetxeak gustutzen dijoazten neurrian biderkatzen ari da, ez? Mezu importante bat, presoak egotari utziko diote, eta izan da ia lehen bailen, baino harreraren lana urteetan luzatuko zaigu oraindikan, preso hoi, errefuxiatu hoi eta deportatu hoien laguntza beharra urteetan mantenduko dela. Pausoz pauso, urratsez urrats. Horrela egiten da bidea luzea bada ere. Eta etxerako bidearen azken txanpan gauden honetan, bidea ezin dela gehiago luzatu eta elkartasuna areagotu egin behar dela azpimarratzen dute harrera elkartetik. Pausoz pauso joan bar gara. Lehenik eta behin, errepresioa pairatzen ari diren espetxe zein deportatu zein errefuxiatu guztiak itzuli behar ditugu Euskal Herrira, ezta? Eta hori gauzatzen ari da. Eta ostean ere, harrerak urteeta eta hamarkadetako laguntza eta elkartasun sarearen beharra izango du. Ezin da gehiago luzatu, ez da gehiago luzatu behar, baino gurean, harreraren kasuan urte eta hamarkadetako lana dago. Zergatik,
jendea jakin behar du, preso askok eta askok, edo eta atzerrian egondan kide askok eta askok, ez dute 15 urteko oinarrizko kotizazioa adibidez. Eta horrek dakar, ez izatea inungo diru sarreraren bermerik etorkizunean, eta harrerak hartua du erabakia adibidez, ekonomikoki kide guztiak lagunduko dituela behar duten neurria eta behar duten denbora tartean. Eta horrek ondorioz jarri behar gaitun perspektiba hori da, ez? Preso politikoak izateari utziko diogu, lehen izan dadila, ezin da gehiago luzatu, ez da errefuxiatuta deportatuen egoera ezin da gehiago luzatu, hori horrela da, baino hauei lagundu beharra hamarkadetan luzatuko zaigu, eta herri hau zerbait balin bada eta zerbait izan balin bada, elkartasunea oinarritutako herria da, eta elkartasun sare guzti hauek harrera babesten eta indartzen jarraitu beharko dute. Kaixo lagun, gure lana gustuko baduzu egin zaitez bazkide.